Euskal mitologian lurra izaki bizituna da, amalurra, eta bai eguzkia, bai ilargia, haren alabak dira. Gu lurraren azalean gabiltzan inurriak baino ez gara. Baina gaur kontuz, amalurraren barrunbe sakratu eta sekretuan sartuko gara. Beti gaua da hemen. Beti 10 gradu inguruko temperatura egiten du, baina badirudi hemen denbora atzerantz doala, eta iraganerako bidaia bat hasi dugula. Ongi etorri, isiltasunaren eta iluntasunaren erresumara. Ongi etorri, Harrikurutzera. Harrikurutzen zaude, Oñati herriaren eta Arantzazu santutegiaren artean, Aizkorri mendi eta parke naturalaren oinetan, Europako tokirik eze eta euritsuenetako batean. Kanpoaldea ederra da eta alde guztietatik historia dario. Ingurumari guztian 11 itzulo dago eta giza aztarna ugari. Eta hor, Orkatzategi mendia, Gipuzkoako sarraskilaleen koloniarik garrantzitsuena. Ikusten aldituzu egan saiak, belatzak, arranoak, beherago, Sandailiko baseliza ikusgarriaren alboan, eskalatzaileak haitzean gora doaz, haiek ere zeruminez. Kanpoaldea ederra da noski, baina hori bezain ederra da lurraren barnealdea ere, eta batipat ez ezagunagoa. Ingurune karstiko honetan, urak kareharria igatu du, eta besteak beste lurpean 14 kilometro inguruko galeria sarea sortu du, Gipuzkoako handiena. Erakunde eta elkarte asko aritu izan da proiektu honetan, 1985ean Oñatiko udalak, herritarren parte hartzeko guneekin batera, kobazulo zati bat zabaltzea erabaki zuenetik. Oñatiko Aloñamendi espeleologia taldea, Arantzadi, LKS, historia eta turismo adituak, haien eta beste 11 partaideren laguntzaz lortu da 4 urteko lan nekezaren ondotik 53 galeria hau argitara ekartzea. Harrikurutzen denboran atzera zoaz. Antzina gizakia kobazuloetan babesten zen, bertan bizi zen, bertan marraztu. Gerora, oso gerora, 19. mende amaiera aldean, gizakia aitzuloetara itzuli zen, baina oraingoan lurbarnea esploratzera eta deskubritzera. Hortxe kokaditzakegu espeleologiaren lehen urratsak. Eta Harrikurutz espeleologiaren aldetik Euskal Herriko kokagune aintzindarienetako bat dugu. 1950ean, Felix Ruiz de Arkautek eta Juan San Martinek Harrikurutz gesaltzako lehen ikerketa egin zuten. Barandieran, Eguren eta Arantzadi ere ingurumari hau miatzen aritu ziren. 1972an eta baita geroago ere, Ametek hainbat galeria topografiatu zituen, eta 1977an Euskal Herriko 12. espeleologia jardunaldiak bertan egin ziren. Orduan, topografiatu ziren galeriarik nagusienak, eta horren oroigarri, aintzindari haien izena dute bertako galeria askok. Alabaina ezin gara galeria guztietara iritsi. 20. mende hasieran, Jaturabe urtegia eraikitzean, hainbat galeria urpean geratu ziren, eta horrek ubideetan eta urkorronteetan aldaketa handiak ekarri zituen. 53 galeria hau zabaltzea erabaki zenean, topografia lanez gain, hainbat ikerketa egin ziren, ingurugiroa, fauna, landaretza. Galeria honen sarbidean, esate baterako, aztarna arkeologikoak aurkitu zituzten, eta hori ere errespetatzearren zabaldu zen sarbideko tunel artifiziala. Alaba, ikerketa eta ahalegin askoren emaitza duzu Harrikurutz. Bertan, ahalik eta gauza gutxien sakrifikatu da zu proiektu honen parteide izan zaitezen eta lurraren burrunbeak ezagutzeko aukera izan dezazun. Ordubete inguruan, 500 metro barneratuko zara. 50 metro behera egingo duzu 6 mailatan eraikitako plataforman barrena.
galeriaren alderdi esanguratsuenak sistema informatiko aurreratu baten bitartez ezagutu ahal izango dituzu, beti ere gidari adituen laguntzarekin. Harrikrutz galeria fosila duzu gaur egun, baina urak milioi urte baino gehiago behar izan ditu ubide hau zulatzeko eta zizelatzeko, eta oraindik ere janzten jarraitzen du. Urak lehenik lurrari sortutako faila baliatu zen lurrean barneratzeko, eta bigarrenik urak berak zulatu eta hustu behar izan zuen lurra. Oso nabarmena da gainera, 90 graduko bihurgune batek markatzen duen bi espazio eta giro hauen arteko aldaketa. Lehena, failarena, konkrezioz eta forma zorrotzez betea, eta bigarrena, biribila eta laua, lehun baino lehunagoa. Galeriaren lehen ataleko konkrezioetan, ohiko estalaktita eta estalagmitak ikusiko dituzu, edo hoiek elkartuz osatzen diren zutabeak eta koladak, baita gurs izeneko putzuak ere. Eta nonai errekaharriak eta sedimentazio desberdinak, urak aro bakoitzean hartutako mailaren lerro markak. Alabaina, dena ez dugu ikusterik izango. Esate baterako, ibilbidetik urrun xamar, estalaktiten gela miresgarria dugu, eta Marcel Lubens galerian eszentriko bitxi baino bitxiego badago, ura ere benetan ikusgarria. Dena dela plataformatik hurbil, bertatik bertara miretsi ahal izango dugu, arku edo zubigisako irudi harrigarri bat. Eta formekin batera, kolorea. Burdinaren gorriska, manganesoaren beltza, edo kaltzita naiz aragonitaren zuriska. Alabaina, hidrogeologiaren aldetik ez ezik, paleontologia aldetik ere nabarmendu beharrekoa da Harrikrutz. Izan ere, historia aurrean Euskal Herrian bizi izan zen faunaren adierazgarri baita. 11 hartzen aztarnak topatu izan dira bertan, megalozero edo orein erraldoiarenak, edo errinozero iletsuarenak, baina berezietan bereziena, 1976an Iñaki Zubeldiak eta Jesus Manuel Marotok topatu zuten lehoiaren ezurdura osoa da. Kobazuloan galdurik zebiltzala agertu zitzaien Pantera leo espelae, 3 metro terdi baino gehiago luze eta 400 kilo ingurukoa, inondik ere Afrikakoa baino handiagoa. Eta piztiarren ezurduraren eta gorputzaren erreplikak ikusi ahal izango dituzu, baita entzun ere. Eta horixe guztia duzu Harrikrutz. Urak lurraren burrunbeetan zulatutako galeria ikusgarria, iraganerako igarobide miresgarria.